Unkigarrisa, beste behin, Intxorta taldearen aurrean egiten duzuen lana oraipatzeko eta balioak jartzeko eta batez ere gerrako aurrak berriz ere oroitzapen horrek ekartzeko eta aitortzeko zer bizi zen duzuen, ezta? Eskerrik asko eman duzuen testigantzengatik, gaur hemen zauzionok, baina batez hemen ez zauzionok, gogorarazteko gaur esposizio honen bitartez, ezta? Hemen 2021an hasi zauen Intxortak lan hau, ikaragarrizko lana izan da, dozenaka testigantza hartu dira, urtietan zehar, mila esker, jorratzbegi horretatik jostearren testigantza guzti horreik, eta Eiderrek oso ondo esan zauen bezala, gogorarazi gaur egun ere, ume asko datozela guregana, ikerlanen amaiatzokian ondo esan da bezala, danak die beharrezkoak hemen, eta danei mundiako eutzeuen guk harreria eta harrera ona.